Kulturguneari dagokionean, aurten planteatzen duguna edo, kulturgunean egun gazte mugimenduan ematen ari diren kultur sorkuntza eta borroka ezberdinen isla izatea gune hori. Beraz, Gazte Topagunea 08an burutuko ditugun, edo kulturgunean burutuko diren eztabaida zein erakusketak norabide horretan joanen dira. Beste kultur eredu sorkuntza bat eraikitzeko norabide horretan. Norabide horretan izanen dugu aurreko duela bi urte izan genuen Gazte Topagunean, Etxarriko Gazte Topagunean txalapartarien lehenengo topaketa, eta aurten berriz ere burutuko dugu gazte txalapartarien bigarren topaketa. Horretaz gain, tarte berezi bat emango diogu bere garaian kultur sorkuntzaren inguruan mugimendu iraultzaile izan zen Esdo Kamairuri, ekitaldi eta erakusketa berezi baten bitartez. Horretaz gain, artisautza azoka izango dugu, eta egunero erakusketa permanente bat izanen dugu gunean bertan. Egun berezia markatzen dugu, Topaguneko 3. eguna, bertan egungo gazte mugimenduan ematen ari diren mugimendu kultural ezberdinei tarte zabala emango diogu eta kultur sorkuntzaren jaia burutuko dugu 3. egunean zehar. Bertan, kolektibo ezberdinak edo kultur eremuan lanean dabiltzan kolektibo ezberdinek tartea izanen dute haien planteamenduak edo haien kultur borrokak bertan plazaratu alizateko. Eta horretaz gain, tailerrei dagokionez, joaldunen tailerra izango dugu, eta bitartekoen fabrika deitu dugun txokoa izanen dugu 4 egunetan zehar. Bertan, gerora herrietako borroka ezberdinetan beharko dituzten bitartekoak sortzeko eta eraikitzeko aukera izanen dugu txoko horretan. Eta bukatzeko kopilez, mikologia, sendabelarrak edo mas medien inguruko tailerrak izanen ditugu.